Beha tartien ika ite zuten, baina bestela ez duten iten, nekin nehamak ika ez. Baina, launakin taula bai. Etxean beti euskera zin dezu? Bai. Erne, ni 36an gala zinte zuten, etzale euskera zingin bihar. Eta orte nik euskera ziten nun. Eta gotrina emate zigun Don Juan Casaresek. Bere hilobari, beste bosneskai, ite zigun. Eta gero torri zan 36, eta ni komuni joan behar nun, eta erderaz. Eta batean Don Zakarias etxegon eta beha zegon. Eta esan ziren, Pepita, zer? Zer moz dotrina? Don Juan, zer? Badakit hau dena. Ez nazu esango dakizula dena, memoriz, baina segituan. Baina, nola, eske hau, TVU-a baino erresagoa da ikasteko eta euskeraz baino, eta beti izaten dut, beti izaten datenean, eske ordu erne, euskera oso zaila da. Oso zaila da. Txikitatik edadiakoakin azte madia asko zailago, asko gehiago kostatzen zaiote. Eta orduan izan zieten, bai, eta esan nionean, baldakizu hau, bai, Don Juan. Bueno, ez ziren galdetu, baina sakin behar, nik segituan, eta nahi pasatzen zaizen, hasi erderaz, jonetxea, eta ama, zer? Pues gaur eskolan indegu hau, bestea, eta da, deina erderaz. Nire amak utzi itezien itzeiten. Bukatzen unian, esan zien, baina nekin nahi altzenean. Pues ama bai, pues bakizu nik ez detela ulertzen hori, Pues venga, vuelta otra vez, ala, euskeraz itea. Eta holaxe, nik ez dut galdu euskeraz, itia. Eta gero tokatzu zizaiten, lantokian, direktorian naukan frantzesa. Zan multinazional gero intzan, baina nazional, frantzesa zan. Eta etorri zan, Oiartzunko gizon bat, erderaz etzakin, apenas. Baina arre zan, gure direktorien neskamien koinaua. Eta esan zion, beda, zerbait pasatzen zemat jo, patxiku zan, ezat jozu joteko Pepiten gana, eta Pepitak euskera zingo jo, eta segituan. Jokte ginean, eta etorri zan, eta gero, bakizu, enpresetan guzitan, etorri zan bat, kabotxuz, sargento txuzkero, ez dako bat, eta ez dakit nungoa zan, eta berderaz. Eta harrek itezun euskeraz, nekinta, nire orduan ez da, beste enkargatu bat gini itzeitezun euskeraz. Eta esan zion, tenéis que hablar cristiano, eta bada. Eta bildurtu itezan, eta batean ez torri zizaiten, Pepita, zer? Eske, honek esan hau, bere izen hau ez nahi zuten, Santiago ustezala, esan hau, euskeraz. Zer? Zapuratu, ez bildurrik esan, ez bildurrik esan, horrek ez du deretxoek ezatia guri, zer txore. Eta zu etorrien, eta oandikan, beren aurrian gehiago ingo dugu euskeraz, beha fastidiatzeko, zan nion. Eta, bueno, eta beha, etortze zan, baino bildurrez, eta beste enkargatuari izan zion, zuk ez zen, eta seme badauka, Iturgai, zure aitak Jon Garbizu zanua. Oso euskalduna jatorra zan, eta harrekekin beti euskeraz. Eta itezunta, zuk zapuratu, bilon arte, zapuratu, ederki. Limizi oso zaila zan euskeraz, bildurrez, nire ama, Andresen, Beltranen ama, nire amen izeba zan. Eta nire gauden, en Sederías de Oriente, bulebarrean tranbia etortze zan. Eta han, gelditze zian, jote zian, basarritarra bere xestuakin, bere xesto borobilakin, eta haiek, egote zian, Sederías de Oriente, zai, noiz etorriko zan furgoia xestuak sartzeko. Eta han hasi zian, hiru emakumeak itzeiten, etorri zan, Guardia Municipal, gerratik nola etorri zian hor karlistak eta gauzoiek, reketek eta goioiek, kastellanu horiek, eta etorri zian, eta gontzian harren gana, eta esan ziren, señoras,
A ver si hablan ustedes cristiano. Nire izebak, esan zion, nire amen izebak, osea, Josebak esaten jo. Haure ikusi behar genuen gure herrian, a ver si hablamos cristianos, bueno, pues, esilik, ez zuten itxei, eta euskeraz eta erderaz, ez zuten ezer txore itxei. Tranbi etorri arte, itxointak itxo, baina holako gauzak etorri dira. Eta oain, oi pena handiagoa ematen hau niri.